Asteasu, 1300 biztanle dituen Gipuzkoako herri txiki bada, Tolosatik 10 kilometrotara eta Donostiatik 20 kilometrotara kokatuta dagoena. Pello Errota herri ikastetxeak, herrian dagoen bakarra, Asteasu eta Larrauko 140 neska mutilak biltzen ditu. Haur eta lehen hezkuntzako eskola da, eta bertan 18 irakaslek lan egiten dute. Filosofia eraikiltzailearen ikuspuntutik saiatzen gara, ikasleak hezitzen eta prestatzen gaur egungo gizartean ondo moldatzeko. Gure eskolaren helburuetariko bada, gure ikasleek bai euskera, bai gaztelera ondo ezagutzea eta erabiltzeko gai izatea. Ama hizkuntza bata ala bestea izan da ere. Horregatik, hizkuntza aniztasun hau, aberasgarria eta ez baztergarria izan dadin lan egiten dugu. Horrez gain eta hirugarren hizkuntza bezala, ingelera lantzen da haur hezkuntzatik. Eskolak ondorengo errekurso hauek ditu: laborategia, liburutegia, psikomotrizitate gela, musika gela, argazki laborategia, plastika gela eta ordenagailu gela. Azken honetan, 3. mailatik gorako ikasleei mekanografia ikastaro bat egiteko aukera eskaintzen zaie. Gela hau, haur eta lehen hezkuntzako ikasle guztiek erabiltzen dute. Microsoft, Intel eta HP enpresak, Euskor Jaurlaritza, Udala eta Lasarteko IKT taldearekin laguntzaz, esperientzi berri bat jarri dugu martxan 4. mailan. Gela horren 12 ikasleek eta bere 3 irakasleek, tablet PC ordenagailu portatilak erabiltzen dituzte lan tresna bezala. 4. mailako gela hau ondorengo baliabideekin hornitu da: beledarbela, tabletak kargatzeko behar den instalazioarekin prestatutako armairu blindatua, interneteko konexio inalambrikoa eta barruko sarearena, bideokamera, bideoproiektorea, eta noski, ikasleek eta irakasleek table bana dute eskola aktibidade gehienak tresna hauen bidez egiten direlarik. Hau bezalako esperientziak beste autonomia erkidegoko batzuetan ere egiten ari dira, izen ezberdinak erabiltzen direlarik. Egela, aula multimedia, aulas autosuficientes, arbela digitala, hoien guztien funtsa bera da, gela batean baliabide informatiko guztiak izatea. Bi dira nagusiki proiektu honen helburuak. Alde batetik, informatika baliabide arrunta bihurtzea arlo guztietan, gaur egungo enziklopediak, mapak edo arbela diren bezala. Eta beste alde batetik, irakasle eta ikasleen bitartez, gurasoi ere teknologia berrien mundura hurbiltzen laguntzea. Erabiltzen ari garen tresnak hauexek dira: Microsofteko programak, Windows Journal, deigarriena, eskuz idazteko, borratzeko eta azpimarratzeko aukerak eskaintzen dituelako. Word, Publisher eta Class Server, irakasle eta ikasleen arteko artxibo trukaketa errazten duena.